Kaixo, gaurkoan hitz egingo dugu pixka bat nola egiten diren lan akademiko zientifikoak unibertsitatean. Aurkezpen hau pentsatuta dago trebetasun handirik ez daukan jendearentzat, baina egia esan oso gauza zehatza denez, agian ondo datorkizue berrikusketa gisa edo. Unibertsitateko lan akademiko zientifikoak egiten ditugunean gauza zail batzuk egin behar ditugu eta horregatik zaila da dena ondo egitea. Alde batetik jakin behar dugu informazio egokia bilatzen, gero aurkitzen dugun informazio horretatik aukerak eta on bat egin behar dugu, bai artikuluena edo liburuena eta baita eduki zehatzen barruan ere. Jakin behar dugu informazio ondo gordetzen, gero esibiltzeko ero moduan ez dakigulako nondik atera dugun gauza bakoitza. Jakin behar dugu, eta hau da nire ustez zailena, redaktatzen alde batetik guk esan nahi duguna eta beste aldetik aurkitu ditugun material horiek testu berean eraikiz edo josiz, ez izateko besterik gabe kopia itsatsi bat, eta gainera jakin behar dugu egokia referentziatzen bai testuaren barruan eta bai amaieran. Orduan, hau argi arin txamar egingo dut, gero lasaitasunean gauza batzuetan gelditu ahal izango zeratelako. Alde batetik, jakin behar dugu Google orokorra erabiltzea ez dela oso ideia ona. Agian gauza batzuk aurkituko ditugu, baina kosta egiten da. Azken batean Googleen gauzak bilatzen ditugunean, gorago puntuatzen dute, segun eta ze trampa edo zelan egin dugun atzetik, ingenieritzaren aldetik, eta ez? Orduan, gertalitek goian agertzen diren lehenengo emaitzak izatea, batzutan hezkuntzaren eremuan, klikak lortzeko webguneak eta horrelakoak. Gehienetan Wikipedia goian puntuatzen du edo goian kokatzen da Googleekin egindako hitzarmen batengatik, baina kontu zibili behar dugu hezkuntzaren eremuan web ugari daudelako eta web ugari horien artean asko eta asko ez dira oso fidagarriak edo ez dira oso sakonak, ez? Eta orduan hori kontuan izan behar dugu. Hor dakazua bideotxo bat nahi izan ezkero, jakiteko zein diran Google eta Facebook bezalako guneen sekretuak, eta nola, segun nun zauden, ze ordenagailutan zauden, ze konexiotara zauden konektatuta, hau da, ze wifi edo ze internetera zauden konektatua, eta baita ere desberdintzen du, ea dan ordenagailu finko bat, ea dan, izugarria da, hori desberdintzen du zuri emaitzak ematen dizkizunean, ea dan tablet bat, dan telefono mobil bat, eta gero baita ere entrenatu behar dugu gure Google, hau da, gu logeatuta gaudenean, guk nahi ditugun gauzak erakusteko Googleek, behin eta berriz joan behar dugu gauza horietara, bestela orokorrean orain arte egin ditugun bilaketen arabera ematen dizkigu emaitzak, eta orduan hasi berria baldin bazera ikasketa batzuetan normalean ez dizkigu emaitza onenak emango lehenengo bilaketetan. Egokiagoa da erabiltzea beste gune batzuk. Adibidez hor daukagu Google Akademikoa, eta Google Akademikoak oso agian beste aurkezpen batean, hau hobeto azalduko dizuet, laburki, baina Google Akademikoak ematen dituen emaitzek oso itxura desberdina daukate, bertan agertzen delako adibidez zenbat aipu dituen artikulu batek. Eta eremu akademiko zientifikoan aipu kopuru handiak pista bat ematen digu artikulu horren kalitateari buruz. Hala ere, honen ez naiz hemen geratuko, beste saio batean gehiago hitz egingo dugulako honetaz. Google Books daukagu, baina Google Booksen bakarrik azaltzen dira argitalpen baimena daukaten liburuak. Bestela zatiak bakarrik agertzen zaizkigu. Baina ondo egon daiteke, begiratu azkar bat emateko ikusteko liburu hori zuretzat egokia denala ez, hor begiratu hori eman, guk batzutan horrela egiten dugu eta liburua interesatzen baldin bazaigu, orduan ja bilatzen dugu liburutegian edo beste nonbait. Bilaketa aurreratua egitea ere gomendagarria da, batez ere, segun zehitz erabiltzen ditugun, agian agertzen zaizkigun gauza asko eta asko ez direlako guri interesekoak. Eta horretarako erabil dezakegu gehi simboloa edo o simboloa edo ken simboloa adibidez batez azaltzeko bilaketetan, ez? Eta gero beste gauza baliagarri bada komatxoak erabiltzea. Komatxo tartean jartzen badegu zerbait, soilik erakutsiko dizkigu sekuentzia aurrenkera horretan dauden aurkikuntzak. Eta bestela komatxori gabe jartzen dugunean,
webgune horietan bi hitz horiek egon ezkero, naiz eta separatuta egon oso testuinguru desberdinetan, orduan azaltzen dizkigu. Orduan finago josi nahi baldin baditugu bilaketak, hobe horrelako terminoak erabiltzea. Beste leku batzuk, badaude datu baseak, ez da gauza bera bilatzaile bat eta datu base bat. Datu baseetan informazioa daukagu, baina ez beti artikulua. Adibidez, hizkuntzaren eremuan Dialnet oso interesgarria da eta oso baliagarria da. Dokumentu asko eta asko dituelako guretzat baliagarriak, batez ere hizkuntzaren eremurako. Arazoa da, gero agian klikatzen dezula eta ez da hola artikulua. Eta edo eramaten zaitu webgune batera dirua eskatzen dizuna artikulu hori deskargatzeko. Agian hori ere beste kontutxo da, zientzian daukagun arazo larri bat delako, zientziaren aurkikuntzen privatizazioa eta hori problematikoa da, baina askotan zu ja bakarrik baldin bazaude EHUko Wi-Fira konektatuta, ja EHUk ordainduta baldin baditu artikulu horiek edo artikulu horretarako sarbidea, zu ja deskargatu ahal izango dituzu. Horregatik desberdina da zure etxetik egitea bilaketa bat edo EHUko sarean egitea bilaketa bat. Etxetik konektatu gaitezke EHUko sarera, baina hori pixka teknologikoki komplikatuagoa da eta norbaitek jakin nahi izan ezkero galdetu korreora. Bestaldetik gorde egin behar ditugu gauza, gure nabigatzailean gorde ditzakegu edo zabaldu Google Docs bat eta hor joan gauza gehitzen edo gure apuntetan apuntatu, baina baditugu beste tresna batzuk. Adibidez, EHUko biblioteka lekuan badaukagu aukera guk biblioteka horren barruan egin ditugun bilaketak antolatzeko, gordetzeko, naiz eta liburua ez hartu. Hau da, guk adibidez aurki dezakegu liburu interesgarri bat eta ja hor gorde. Eta gero, momentu batean, bildu liburutegian edo. Eta baita ere daude online kudeatzaileak hauek pixkat espertoago edo adituagoentzat dira, baina gustatzen baldin bazaizkitzue olako tresna teknologikoak bardakazue Zotero edo Mendeley edo beste horrelako gune espezializatuak referentzia bibliografikoak gordetzen joateko bilaketak egin bitartean. Eta gero, erreferentziatzeko arauak asko daude. Importantea da erreferentziatzea bai jabetza intelektualagatik eta bai etika profesionalarengatik. Esan behar dugun, nondik ateratzen dugun informazioa. Eta gero, baita ere, adibidez nik esaten baldin badet, artikulu honetan aurkitu dudala gauza bat, gero beste pertsona batek irakurtzen duenean nire lana, jakin dezake nola sakondu. Eta orduan hori ere da modu bat, zientziak daukana, elkarrengandik ikasteko. Orduan, hori horrela egiteko, erreferentzia modu batzuk daude eta gainera oso modu zorrotzak edo estriktoak dira. Guk normalean APA erabiltzen ditugu. APA arauak hezkuntzan nagusitu egin direlako. Eta horiek dira Amerikako psikologoen elkarteak ateratzen dituenak eta berritzen dituenak. Baina badaude beste modu batzuk, horregatik artikulu batzuetan beste referentziatzeko modu batzuk ikusiko dituzue. Adibidez, autoreak maiuskulaz edo beste forma batzuk. Hor oso erresa da aurkitzea APA arauak zer diren, interneten jartzen baldin badezue APA arauak, normaz APA ikusiko dezue zer diren eta nahiko tutorial daude eta bestelako gauzak. Importanteena da edozein kasutan, eta gainera ez bazera aditua edo nahikoa da, lehenengo mailarako nahikoa da forma batzuk jasotzea, hau da jakitea jaso behar dugula, eta importanteena da autoretza, hau da pertsona nork idatzi duen artikulua abizenez. Ez, izena baino importanteagoa da abizena, ze abizena erresago, gutxiago errepikatzen da izena baino, ez? Hau da, jartzen baldin badugu Ainoa, Ainoa asko izango dira, eta jartzen baldin baduzu Ezeiza, Ezeiza gutxiago daude. Orduan beti apuntatu behar dugu ondo autoren abizena edo deitura, hori delako testuan bertan jarri beharko duguna eta gero bukaeran eroai. Argitalpen data baita ere testuan doa, testuan zehar, eta gero bukaeran jarri beharko dugu autoretza, tituloa, argitalpen data, argitaletxea, eta gero webgunaren kasuan referentzia txiki bat jarri behar dugu. Eta hau,
ere joango gera sakontzen, baina bakarrik jakiteko beti apuntatu behar dezula. Bilatzen dituzun gauzetan beti apuntatu behar dezu hau. Gaurkoa betez ere honetaz hitz egiteko pentsatu dut. Nola egin idazketa lana? Hau da, nola hartu alde batetik zuk esan nahi dezuna eta bestaldetik autore desberdinek esaten dutena gai horri buruz. Eta nola joan hori josten, ez geratzeko zure ahotsa itxota edo isilik edo ez geratzeko kopia itxatxi mordoio baten moduko zerbait. Hemen ekarri dut adibide bat beste edozein izan daitekeena ikusteko nola di joan hori josten, ez? Adibidez, nik kontatu nahi dut hor idatzita daukazuena. Gauzak gauz esatea oso importantea da gure pentsamendua lantzeko. Gainera, adibidez, bakarka irakurtzen dugunean, isilik ez dugu inorekin kontrastatzen irakurritakoa. Eta horrela gutxiago ikasten da. Testu bat lagunekin edo klasekideekin komentatzen dugunean, gero hobeto ulertzen dugu eta ideia berri gehiago bururatzen zaizkigu testuari lotuta. Hori edozeinek pentsa dezake. Hau da, guk egin dezakegun hausnarketa bat da. Eta hausnarketa pertsonala edo taldekako hausnarketa bat izan daiteke. Eta gero guk hori indartu edo sakondu nahi dugu erabilitako erreferentzia bibliografikoekin. Adibidez, hor daukagu bat, gure artikulu batetik ateratako testu bat, eta ikusten duzuen bezala, esateko forma da landuagoa edo teknikoagoa. Orduan, hor daukagu alde batetik testu bat, gure ahotsez sortu zaiguna, eta beste alde batetik testu tekniko bat, ikerketa baten ondorioz idatzitakoa. Hor dakazue, edozein kasutan beti jarri behar deguna, eta da, hor jarri dut, naztu naiz gaztelan eta euskera, baina beti jarri beharko dugu, zein diran autoreak, urtea eta zehazki ze horri aldetan aurkituko dudan hau. Orduan, aukera bat da, zuzenean gaztelaniaz jartzea. Baina, hala ere, joskera bat egin beharko diogu. Hor testuari, hor daukazue, urdinez dago nire hasierako ideia hori eta erreferentzietan aurkitu dudan ideia, nola lotuko liratekeen, eta hor daukazue lasai irakurtzeko. Eta orduan hor egiten dut lotura hori. Hala ere, hori ez da aukerarik onena, alde batetik euskaraz idazten dugunean, gure iturri gehienak ez daudenez euskaraz, azkenean izango liratekelako holako hizkuntza nahasketa handi bat sortua, ez? Euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez, portugesez, horrela. Eta orduan gomendatzen dute ez egitea hori. Batez ere, euskaraz sortu nahi baldin badugu, testuak euskarazkoak izateko, zuzenean euskaraz idaztea. Eta hasiko bagine itzultzen oso gauza zaila da. Oso lexiko teknikoa denez, berriz atzera noa, interpretando su significado cognitivo, zaila da hori euskeraz ez bat zera trebea. Eta orduan, hobe da ez sartzea itzulpenetan. Zer egin beharko genuke? Eta gainera, zuke horrela egiten desunean, sensazioa da kopi itxatxi, horrela. Puska bat, beste puska bat, beste puska bat. Eta ez dauka testuak olako koherentziarik edo jariokortasunik eta ematen du zuzenean hartu eta pegatu dezula, ez dezula pentsatu sakonki zer esaten duten hemen ditugun hitz hauek. Horregatik gomendatzen da orokorrean hori salbuespen bezala jartzea, literala aipua salbuespen gisa erabiltzea eta orokorrean parafraseatzea. Zer da parafraseatzea? Kontatzea autoreek esaten dutena, baina zure hitzetan. Eta horren adibidea hau izango da. Hemen daukagu gure hasierako pentsamendua. Gero daukagu lotura bezala pentsatu duguna eta hemen dago azalduta zer azaltzen den artikulu horretan. Encina eta Ezeizak azaltzen duten bezala, hori urtea, ikusten duzuen bezala ez dago horri alde zenbakia, ez delako literala. Orduan jarriko genuke, Encina eta Ezeizak azaltzen duten bezala, eskolak irakurketari ematen dio lehentasuna, ahozkotasuna sinpleagoa delakoan, baina hainbat ikerketak erakutsi dute hori ez dela hala eta ahozkotasunak ere pentsamendu konplexua eraikitzen duela. Hori gauzak horrela kontatzea errazagoa egingo zaizue, hobeto joango da zuen estiloarekin
hau da, berdez dagoen estiloa, hurbilago dago urdinez dagoen estilo horretatik, eta testua jariakorragoa izango da. Eta amaiera noski, erreferentzia bibliografikoa. Eta ja amaieran, hemen ikusiko duzue, kode batzuk daudela, hemen bai kapituluak ze orrialdetatik ze orrialdetara dauden jarriak, liburu batean, eta honetaz beste momentu batean hitz egingo dugu, baina hor egongo da beti. Bukaeran, erreferentzia bibliografikoetan. Eta, bueno, hori da, espero lagungarria izatea, hortxe badakizue, korreoz bestela idatzi, zalantzarik izan ezkero, eta bestela, Twitterren iruzkinen bat egin dezakezue. Hoxe izan dena. Agur!